Bueno, La Polla Records. Quiero ver. Ondorrengo gaiak rombo batzuk izango ditu, Herripako herritarrak oso kezkatuta daude, 21. mendean gaudela eta oraindik ere sexuaz hitz egitea tabua delako gure gizartean. Ezin naturaltasunez hitz egin. Hori dela eta herriko gazteek tailer bat antolatzea erabaki dute. Sexuologo bat ekarri dute horretarako, usue. Eta hantxe iritsi da, maleta dotore batekin. Eta hasi da bere hitzalia ematen. Baina ez hori bakarrik, maleta barrendik jostailuak ateratzen hasi da ere. Biberagailuak, bolatxinoak, lurrinak, eta horiek erakusten. Eta hantxe dago miren, herriko amonatxo bat, sekulako interesarekin. Galdetu eta galdetu. Usuek ateratzen duen tresna bakoitzaz, galdezka. Zenbat gauza ekarri dituzun maira, luze horiei nago albotik begira, telebista komando bat ematen dutira, atzetik edo aurretik nondik sartzen dira. Joño harritu egin nau, ausarta maritxu, taldera etorri da, tadabil berritxu, galderak egiteko, ez bat ere izu, zuk diozuna baino, gehiago dakizu. Bola paretxo hori nahi nuke ukitu, barte nintzela jaio, baitzaizu iruditu, neukere bi atz ditut, badakit non mugitu, Amerika etzenuten, zuek deskubritu. Noskinik egin behar, txistuari trago, deskolokatu egin nau, maritxuk zeharo, baina gauza batean, ados gaude klaro, jostailurik onena, garunean dago. Garuna martxan beti, eduki dut neupe, nahi nuken lekuraino, eroango ninduke, baina zuek ikusi, taz esango nuke, harrapauko nituzke, berriz hogei urte. Laro geirekin ere, pasaleike ongi, bidibrailu hemen,
sentitu alduzu vibrazio hori. Sentituko enuen gainera mantendu, beraz kajatxo hori nire aurretik kendu, almohadak eta frutak naiz inork ez baimendu, etxean zegonakin konpontzen ginen gu. Beraz zirri usaina zebilen aizean, ta moldatzen zineten ahaltzen klasean, sartu behar zenuke biharko goizean, senar armairua eta haumesan otxean. Ordun itxiko nuke kuartoko atea, ta han pasako nuke eternitatea. Ez dut behar jostailurik zuk niri ekartea, baizik neure senarra zuk eramatea. Senarra enkajatu dit furgonetan dan nik ubenukela Jose eraman da. Begira ez nun espero olako eztan da. Mila esker Maritxu, plazer bat izan da.